txomik ma txikia ikusizunarekin ibili gara, Pailazo, urte osoan zehar, Euskal Herria zeharkatzen, eta, bueno, ikusizunarekin, Albaolaren proiektu ardaz duen ikusizunarekin DVD egin dugu, eta DVDarekin batera, hainbat erreportai. Eta erreportaien artean, badago bat, Albaolari buruzkoa dana, beste bat Gorriti eskultoreari buruzkoa dana, hirugarren bat, Zuhaitzetan Ternuara, nolabait itsasoaren osasunari buruzkoa, hondartzak garbi mantentzearen garrantziaz eta gai horretaz diharduna, Subrider elkarterekin batera egin duguna eta Albaolekin egin duguna. Eta gero, azkeneko bat, eta importanteena, eta gainean gure herrian gaudenez, eta dela Jalguneri buruzkoa. Eta orduan, horiek DVD formatuan daude, baina guk eskaini nahi ditugu kulturetxean, festa baten barruan eta hausnarketa baten barruan datorren ostiralaren 25.